bai inausketa hondakinak bai altzari bat biltzea eskatzeko, bilketa zerbitzuarekin harremanetan jarri behar dugu. 94464 telefono zenbakiaren bidez edo 3ubebikoitza.getxo.info-city.es helbide elektronikoaren bidez. 24 ordu baino lehenago bota nahi dugun hondakinak kalera noiz atera zehaztuko digute, ez 3 egun baino epe luzeagoan. Kaleetan halako hondakinak egotea eta berekin ekar litzaketen eragozpenak saihesteko, haiek usteko ordutegia gaueko 10:00 goizeko 6:00 da. Usteko puntua atari aurreko galtzada izango da, eta ezin denean hurbilen dagoen edukiontzia. Beti ere, trafikoa edo edukiontzien bilketa egiteko lana oztopatzea saihesten ahaleginduz. Gainera, hondakin horiek adierazitako ordutegian usterik ezten kasuetan, beti eraman ahal izango dira hondakinen transferentziagunera. Larraina Zubirako bidean dago, zabortegi zaharraren ondoan. Ekimena, Getxoko udalak hiri hondakin solidoen birziklatzea eta gaikako bilketa sustatzeko hartutako neurrien ondorio da. Horregatik, espero dugu gure eguneroko hondakinak sailkatzeko lana errazten duen ekimen honek, birziklatzeko kultura sustatzeko eta Getxoko etxeek hondakinen hautaketa eta bereizketa efizienteagoa egiteko mesedegarria izatea. Europar Batasuneko arautegia aintzat hartuta, Getxok 150ko birziklatze mailara iristea du helburu. Helburu horren alde egiten dugu eta horretan ari gara. Baina gaur egun dugun 123ko tasatik 150era pasatzea posible izateko, gure bultzadaz gain, zure laguntza beharko dugu. Pausoz pauso guztion artean lortuko dugu.